Artibaiko bigarren etapa honetan. Bai, mila esker, bai. Nola junda? Nahiko ondo, bai, ez duen espero olako, hori, irabazi izana. Artibaiko gakoa beti, milkur basetako zeharkaldi horiek izaten dira, eta gaur bi aldiz egin dugu, eta bietan maisu izan zera. Bai, baina izan da kriston gogorra, lasterketa, bai, hotzaren aldetik, eta bai, hori, iesaldia sortu dugu, eta gero bakarka egin ze gogorra. Argi geratu zaigu, zalantzarik baldin bat zegoen, Artibai hau, Masi eta Eulenan arteko borrok izango da. Bai, gero inoiz ez dakigu, baina bai, egia da Eulenek baita ere oso indartsuak daudela, bai. Bihar zer? Bihar ikusiko dugu, ea zer moduz gauden, guk eta besteak, bai. Zorionak. Mila esker.